lehen kontaktuak Gmailen bertan zeuden, Ezkerriko zutabean. Orain, jesuiten menu orokorretik abiatuko gara kontaktuaren bila. Hemen badaukagu kontaktuak eta sakatuko dugu. Kontaktuak erabiliko ditugu, ditugun lagunak edo lankideak antolatzeko. Hemen, lehio orokorrean, ikusi alduzuen ez, hemen lehenengo botoia da sortu kontaktu bat, eta ezkerrean badaude eginda etiketa batzuk. Kontaktu ditugun kontaktuak, lehenengoa, horrein adibidez ez dago ezer, direktorio barruan daude zure domeiniko guztiak, nireak adibidez begune0lau.net dominioan dauden guztiak, zuri agertuko zaizkizu eskolakoak. Erabilienen barruan, oraindik ez dut ezer erabili, orduan ez daukat. Bikoiztuak, bikoiztua eta baldin badaukazu kontakturen bat, hemen agertuko zaizu. Eta hemen daude etiketak, eta hortik hasiko gara. Etiketak sortuko ditugu gure kontaktuak antolatzeko. Orain, hemen ez daukagu etiketarik, baina sakatzen badugu sortu etiketa, sortuko dugu etiketa bat. Adibidez, ni jarriko dut bat, ikasleak. Gorde, eta sortuko dut bat, adibidez, irakasleak izenarekin. Behin sortuta, bi etiketak joango gara gehitzen bakoitzean kontaktu batzuk. Sakatzen badugu ikasleak etiketan, eta sortu kontaktua jarriko ditugu dagozkien datuak. Kasu honetan, ni jarriko dut ikasle 01, abizena, eta bere helbide elektronikoa. Izena, abizena, nahi baduzu beste guztiak ere bete, baina importantena, helbide elektronikoa, idatzi. Eta gorde. Gordeta dago, hemen agertzen zaigu leiho bat, eta leiho honetan egin duguna da berriro editatu, edo etiketa aldatu, edo etiketa bat gehitu, adibidez bat izan aldugu bi etiketetan jarrita, kontaktu bat, hau ikaslea denez bakarrik jarriko dugu batean. Inprimatu alditugu, esportatu aldugu, behin eginda itxiko dugu. Badaukagu ikasleak barruan kontaktua sortuta. Kontaktu hori baita noski agertzen da kontaktu orokorretan. Jarretuko dugu ikasleak barruan eta hor sortuko ditugu beste kontaktu batzuk. Gordeko dugu eta sortuko dugu beste bat. Horrela joan gaitezke, gure kontaktu guztiak antolatzen. Kontaktuak eginda daudenean, aldatu alditugu etiketak edo eman aldizkiegu etiketa berriak. Adibidez, hemen kasu honetan, kontaktuetan sakatuko dut, aukeratuko ditut ikasle 01 eta ikasle 02, eta etiketa ikonoan sakatzen badut, hemen irakasleak taldean edo etiketan gehituko ditut. Sortu aldut baita ere etiketa berri bat hor gehitzeko. Baina orain irakasleak etiketan sartuko ditut. Sakatu eta aplikatu. Hau eginda, bi ikasle horiek agertuko dira bai ikasleak etiketan, bai irakasleak etiketan. Kontaktuak importatu ala esportatu ahal ditugu
adibidez, beste lankide batekin partekatzeko. Esportatzen baditugu, eskatuko digu zein talde, zein etiketa esportatu nahi dugun, ikasleak edo irakasleak etiketa edo guztiak. Jarriko ditugu ikasleak eta zein formatutan. Normalean utziko dugu Google CSV. Gero importatzeko horrela eskatuko digu baita ere. Esportatzen baditugu, sortuko da, hemen ikusten duzuenez, sortzen ari da CSV artxibo bat, eta gero importatzeko egin behar dugun gauza bakarra da, importatu sakatu, hautatu fitxategia, eta fitxategi hori bilatu gure ordenagailuan. Horrela antola ditzakegu kontaktu guztiak. Hurrengo bideoan ikusiko dugu nola erabili etiketak, mezuak bidaltzeko taldeka.